Talde moduan erabaki genuen horren kanpo geratzea, hau da, programatzailearekin hitz egin, programatzaileak esan zigun aurrera joango ginela, berak kultura teknikariarekin hitz egin zuen, orduan, bueno, behin jakinda non zegoen guri kontratatzen gintuen pertsona, ba, aurrera egitea erabaki genuen, vamos, alantzabarik. Hori uste dugu politika dela eta gu kultura egiten dugu. Orduan politikaren bitartez egin behar da eta kulturari bere bidea utzi behar zaio. Orduan etzako bi mundu ezberdin dira, bat batean saiatzen direna uztartzen, badakigu egiten dugun edo zer gauza politikoa dela, baina kulturatik abiatuta ez zeukan zentzurik egiten zen aldarrikapen hori.